Propose question.
Egunon, Pasko egun zoriontzua zenideok. Ongi etorri Pasko igande honetan, Jesus Kristuaren inguruan elkarrekin egingo dugun batzarrera. Gaurkoa dugu urteko igandirik handiena, pozgarriena. Hona hemen gure fedearen oinarri eta iturri den gertakizuna. Jesus heriotzatik pizturera igarotzea, alegia. Jesus jaunaren garaipena ospatzen dugu. Jesus piztua gure erdian dugularik, ospa dezagun poskarioz eta eskerronez eukaristia. Gaurko mesaren intentzioak irakurriko ditut orain. Asun helduaien, Miguel, Alberto eta Maria Teresa Zazieta, Irureta anaiak, Carmen eta Maria Nieves Etxaniz, Koldo Odriozola, Inazita Zubizarreta, Mari Carmen Zalegi, Roberto Aguirre Gómez Korta, Jose Azkoitia, Manu Berazategi, Zubizarreta Garate Zendian hildakoak, Brigida Aldalur, Vicenta Larrañaga, Jose Juaristi, Emazte Margarita Espel eta seme-alaba Fernando eta Sofia, Jose Garate, Angel Aranguren eta emazte Conchita Olaizola, Daniel Abauns, Julio Carrion, Luisa García, Lourdes Uranga, Ana Arambarri, Jauregi Epelde Sendikoak, Kaue Jauregi Sendikoak, Jose Izagirre, emazte Agustina eta bere seme Juan Ignacio, Manuel Zudupe eta emazte Maria Areta, Juan Luis, Jose Mari Lizarralde, emazte Josefa Arana, euren seme Bitor eta Jesus Mari, Iraola eta Mendinuetan Zendian hildakoak. Zutik, eman dezagun hasiera Eukaristiari, abestuaz, oiuka dezagun. Dezagun biziaren kanta, gure bizarria gaur piztu baita. Oiuk dezagun biziaren kanta, gure bizi berria gaur piztu baita. Oiuk dezagun biziaren kanta, gure bizi berria gaur piztu baita. Oiuk dezagun biziaren kanta, gure bizi berria gaur piztu baita. Aitaren eta semearen
eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. Jesu Kristo gure jaunaren grazia, eta jainko aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizuekin. Eta zure espirituarekin. Egunon eta Pasko zorion, oinbeste aldiz errepikatzen ari gerana, Elizaren ospakizunean, Kristo bera dator gure bidera. Gaur Kristo berpiztua ateratzen da gure bidera. Pasko goiz hartan emakumen bidera ateratzen bezalaxe, bere presentzia ospakizunari lotua dago. Beraz, hangoikoari eskerrak emanez, guk Elizaren ospakizunean aurkitzen dugu Kristo bera. Hangoikoari eskerrak emanez, haintza zeruetan abestuko dugu.
egin dezagun otoiz. Jauna, egun honetan, heriotza garaitu duen zure seme bakarraren bidez, betiereko biziaren ateak zabaldu dizkiguzu. Egizu gure jaunaren piztuerako festaburua ospatzen dugunok, zure espirituak eraberriturik, biziaren argira piztu gaitezela. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi bai da, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginetatik. Egun haietan Pedro honela esan zuen. Badakizue ze gertatu zen, Galileatik hasi eta Judea osoan. Juanek erakutsitako batai ondoren. Nazareteko Jesusena alegia. Jangoikoak Espiritu Santuaren indarrez gantzutua. Eta on egiten eta deabruak hartutako guziak sendatzen igaro zena. Jangoikoa arekin bai zegoen. Gugera, arek judutarrak lurretan eta Jerusalenen egindako guzien testigu. Haiek, abe batetik zintzilikatu eta hil egin zuten. Baina hirugarren egunean, jangoikoak piztu egin zuen eta agertzea eman zion. Ez ordea herri guztiari. Jaunak lehendik aukeratutako testiguei baizik. Guri, ura hilen artetik piztu ondoren, arekin jan eta edan genuen hoi. Eta agindu zigun herriari erakus genezaiola eta itortu. Bera dela, jangoikoak bizien eta hilen epaile egipiniko duena. Profeta guztiek egiten diote aitormen. Harengan, zin izen duten guztiak hartzen dutela beraren izenean pekatuen barkamena. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Eguna hau eguna hau jaunak egina, gure posata, gure atsegina. San Pablo apostoluak Kolosarrei. Senideok, Kristorekin berpiztu zeraten eskero, zabiltzate goi ondasunean bila. Han baidako Kristo jangoikoaren eskuinaldean jarririk. Irrika itzazue goiko ondasunak, eta ez lurrekoak. Hil baitzerate eta zuen bizia Kristorekin jangoikoagan eskutaturik dago. Gure bizia den Kristo agertuko denean, zuek ere agertuko zerate aintzaz arekin batean. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Zuti prestatzen gara Evangelio Santua entzuteko aleluia bestuaz.
Jauna zuekin. eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa, San Mateoren liburutik. Aitza zurik jauna. Larun bat biharamunean, astearen lehenengo eguna, argitzean, Maria Magdalena eta beste Maria hilobia ikustera joan ziren. Eta halako batean, lurrikara handi bat izan zen. Jaunaren aingeru bat zerutik etorri baizen, eta hurbildurik harria bere lekutik irauli zuen eta gainera eseri zen. Aingeruaren aurpegiak tximista zirudien eta soinekoek elur zuria. Zaintzaileak beldurrez dardarka eta hilda bezala gelditu ziren. Aingerua honela mintzatu zitzaien emakumeei. Zuek ez izan beldurrik. Badakit Jesus gurutz hiltzatuaren bila zatozela. Ez dago hemen, piztu da, berak esan zuen bezala. Zatozte eta ikus, ehortzirik zegoen lekua. Zoazte azkar haren ikasleen gana, eta esaiozue, piztu da hilen artetik eta hordi joakizue aurretik Galileara. Han ikusiko duzue, horra nik esan. Hilobetik harin aldegin eta bioz ikaraz eta pozaren pozez, laizterka joan ziren ikasleei berri ematera. Eta halako batean, bidera atera zitzaien Jesus, eta esan zien, poztu zaitezte, haiek hurbildu ziren eta auspen soinak besarkatu zizkion. Orduan, Jesusek esan zien, ez izan beldurrik, zoazte eta esan nire zenidei Galileara joateko han ikusiko naute. Jaunak esana, Eskerrak zuri jauna. Jesus bidera atera zitzaien. Ixe da, gakoa, ez da. Jesus berpiztuarekin topo egitea, aurkitzea. Bidera atera zitzaien mezu labur batekin. Ez izan beldurrik, poztu zaitezte. Hemen gakoa da, itxaropenez bizitzea. Itxaropenean oinarrituta bizitzea. Ezta, nik nire buruaren baitan egin dudan gogoeta, zota gaurta. Zenbat, Ostiral Santuan, zenbat jende biltzen dan, hemen arratsaldeko prozesioan, gauekoan, zenbat jende, ikusle, egia esan, asko ikusle bihurtu gera, ez da parte hartzaile baino ikusle. Baino baztarretan, telebizioa jartzea bestik ez dago, zenbat jende bildudan, Ostiral Santuan, nekaldiaren irudien inguruan.
zenbat jende. Nekaldi eta heriotzaren inguruan. Gizakiok benetan trebeak izan gera, oso trebeak izan ere, heriotzaren eta nekaldiaren sufrimentuaren irudiak zizelkatzen, ezta, egurrean edo harrian lantzen. Bertan irudi edarra dauzkagu, horrela eginak, Utzea bera, daukaguna, eta hango aldarean, jaunen aldarean dauzkagun irudiak, eta ez da, ze trebeak hori egiten. Baina, esaten nion nik nire buruari, ez da, nekez irudikatzen dugu, nekez dakigu irudikatzen itxaropena, bizitzaren garaipena, zauriak sendatzea irudikatzen. Ez da. Iaia, badirudi, erantzizola, berez bezala, sinisten degula, bizitzak beti aurrera egiten duela. Berez, barrutik sortzen zaigu hori, barrutik sentimentu hori. Bizitzak aurrera egiten du. Begira, orduan, kristau herriaren liturgia, gure ospakizunak, bere simbolismo guztiekin, bere irudi guztiekin, hortara dator, guri berez, espirituak eraginez dudarik gabe bizitzak aurrera egiten du, baina liturgiak laguntzen digu horrei oinarria ematen, eta oinarria Kristo berpiztuarengan, ez da. Nola lantzen da itxaropena, nola zizelkatzen da esango dugu, bihotzean, ez da, itxaropena bihotzean, eta nola ba. Sinismena da, aurreneko osagaia. Sinismenetik sortzen da, itxaropena. Bestela ez da, Jesusengan sinistetik datorkigu gure itxaropenaren oinarri sendoa. Ez bakarrik berez naturalki sortzen dana, bizik, oinarri sendo bat. Beraz, itxaropena. Bigarrenez, Paskoaldian, eta Paskoaldiareko liturgiak lagunduko digu hain zuzen itxaropen hori bihotzean lantzen. Bihotzean, liturgia dator, gure lagungarri guk ez geha alperrik etortzen ospakizunetara, ez da? Lantzera hain zuzen gure bihotzean itxaropen, fede eta itxaropen hori. Azkenik, begira ze esan dan gaurko evangelioan Jesusek esaten du gauz, daiteke misterioso bat. Esan nere ikasleri Galileara joateko. Han ikusiko naute. Galilean. Galilea da Jesusen hasiera. Pedro apostoloak esaten digu, dana Galilean hasi zan. Jesusen ibilbidea Galilean hasi zan. Jesusen maitasuna, bere konpromisoa Galilean hasi zen. Galileara jun behar da. Bide zuzenagorik ez dago itxaropen alantzeko maitasuna baino. Beraz, horrela lantzen dugu, hain beharrezkoa dugun itxaropen hori. Bestela, egia da, gelditu gindezkela gure zauriak eta gure mundu hontako nekeak eta sufrimentuak eta heriotzak eta hori begira lausotuta gure itxaropena eta animori gabe eta etxipenean erorita. Hori kristau batentzat ezin da. Kristok garaitu du hori. Hoxe, gure liturgia datorkigu hori esatea. Eta hor berritzen dugu gure kristau bizitza. Pasko gaubeilan eta Pasko igandean. Hori egingo dugu orain gure bataioko aginduak berritu, horrela gure kristau bizitza eraberrituz, eta hori egingo dugu bataioa oroituz. Zutik jarriko gera, eta egingo ditugu bataioko aginduak berritzeko beti hoi ditugun galderak. Hiru aurreneko eri bai uko egiten diot erantzuten dugu. Jainkoaren seme-alaben askatasunean bizitzeko
uko egiten aldiozue pekatuari, bai, Bai, uko egiten diot. Pekatuak menperatu ezaitzaten, uko egiten aldiezue pekatu bide guztiei. Bai, uko egiten diet. Uko egiten aldiezue, pekatuaren iturri eta nagusi den gaizkiaren irudiari. Bai, uko egiten diot. Eta sinismen aitormena egiten dugu, gero abestuz, sinisten dut. Sinisten aldezue haren seme bakar, Jesu Kristo gure jauna, Maria Birjinagandik jaioa, oinazetan hile eta obiratua, hilen artetik piztua, eta aitaren eskuinaldean jarririk dagoena, Sinisten dut, sinisten dut. sinisten aldezue Espiritu Santua. Eliza Santu Katolikoa, santuen elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia, Sinisten dut, sinisten dut. sinisten aldezue jainko aita algustiduna, zerulurren egilea, Sinisten dut, sinisten dut. jainko aita on eta betierekoak, Jesu Kristo gure jaunaren aitak, uraren eta Espiritu Santuaren bitartez, jaiotza berria eta pekatuen barkamena eman dizkigunak, gorde gaitzala bere graziaz, Kristo gure jaunarengan, betiko bizitzarako. Amen. Amen. Eta orain, zirtaketa egiten dugun bitartean, abestu egingo dugu. Tuko dugu ura pozik, osasunaren iturritik. Hartuko dugu ura pozik, osasunaren iturritik. Hartuko dugu ura pozik, osasunaren iturritik. Hartuko dugu ura pozik, osasunaren iturritik.
hartuko dugu gura ozi osasunaren iturri. Jaunaren laguntzak, bere graziak indargaitzala ba gure kristau izatearen erabaki hontan. Hortarako ba jartzen ditugu Jaungoikoaren aurrean gure eskariak. Mundu zabaleko nazio eta herri guztien alde. Berarien arteko harremanetan bakea nagusi izan dadin. Eska diezaiogu jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Eliza osoaren alde, eliztar guztien alde. Mundu honen erdian, Jesusen pistoraren lekuko adoretsu izan gaitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure herriaren alde, denon laguntza eta borondate onarekin, etorkizunezko bide egokiak zabal ditzagun, guretzat eta gure ondorengoentzat. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure artean eta mundu zabalean bataio hartuko duten haur guztien alde. Beren guraso, familia eta kristau elkartearen laguntzaz, Jesusen egiazko jarretzaile izan daitezen. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Gure lagun eta zenide hildakoen alde. Jesus pizturarekin bat eginda, zeruko Paskoan parrar dezaten betiko. Eska diezaiogun jaunari, entzun jauna, gure eskaria. Hala eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.
Pasko pozez, eskaintzen dizugu jauna, Eukaristia hau. Honek sortzen bai du eta janaritzen harrigarriro zure Eliza. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin Gora bihotzak, aunagan dauzkagu. eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da eta zuzen, Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea. Baina poz handiagoz eta bereiziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskenia izan den egun honetan. Bera da munduko pekatua kendu duen egiazko bildotsa. Bere eriotzaz gure eriotza esereztu, eta bere piztueraz gure bizia berritu duena. Horregatik Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume fededun guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zera bai jauna, eta diren guztiek ematen dizute behar den gorespena. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, eta Espiritu Santuaren indarrez, zeuk bizierazten dituzu guztiak eta santutzen, eta zeu ari zera beti eta beti, zeure herria biltzen, eguzki alde batetik besteraino, opari garbia eskaindakizun. Apalki beraz jauna eskatzen dizugu, egin ditzazula santu, zer espirituaren indarrez oparitarako ekarri ditugun
ogi ardo hauek. Zure seme Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen misterio hauek, berak agindurik egiten ditugun ezkero. Berak saldu zuten gau hartan, ogia hartu, eta zuri eskerrak emanez bedeinkatu zuen, zatitu, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta jan, guztiok ontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliza harturik, zuri eskerrak emanez, bedeinkatu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazu eta edan, guztiok ontatik, hau nire odolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko, isuriko dena. Egizue hau, nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Ogi ardo hauek hartzea, zure eriotza dekua aitortzen, zu jauna etorri artea. Horregatik, jauna, guk zure semearen nekaldi salbagarria, eta hilen artetik piztea, eta zeruratze miragarria gogoratuz, haren azken etorrera itxaroten dugula, zuri eskerrak emateko eskaintzen dizugu, opari bizi eta santu hau. Begira jauna, zure elizaren eskaintza honi. Ikusi eskaintza honetan, zurekin paketu gaituen Jesukristoren oparia. Egizu jauna, zure semearen gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuaz beterik, Jesukristogan gorputz bat eta espiritu bat izan gaitezela. Berak egin gaitzala zuretzat betiko opari. Zure aukeratuekin zerua iritsi dezagun. Lehenengo Maria guztiz doatsua, Jainkoaren ama beti Virginiarekin, haren senar Jose Santuarekin, zure apostolu eta martiri guztiekin, eta santu guztiekin. Badakigu, hauen bitartez, zure laguntza izango dugula, nunai eta beti. Gu zurekin paketzen gaituen opari hau izan bedi jauna, mundu guztiarentzat pake eta salbamen. Mundu honetako ibilaldian, bete ezazu sinismenez eta maitasunez zure eliza, zure zerbitzari, Francisco gure aita santua, Fernando gure gotzaia, gainerako gotzai eta eliz gizon guztiak, eta zeurea duzun herri osoa,
Entzun bihotzonez, zeure aurrera deitu dezun familia honen otoitzak. Aita guztiz ona, erakarri zeuregana mundu zabalean banaturik dabilen zure seme-alabak. Hildako gure senideak eta mundu honetatik zurekin adiskidetze joan diren guztiak. Harritzazu, bihotzonez, zeure zeruan, guk ere, sinisten dugu, zure aintzaren zorion betea izango dugula, betiko haiekin batean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, honen eskuz ematen dizkiozu, ondasun guztiak munduari. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoa guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta haintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindut erakutsiari jarraituz, bildur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bediz gure izena, etor bediz zure reinua, egin bediz zure nahia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordu nahi, barkatzen diegu ezkero. Ez gaitzatzu utziten taldiak erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei. Pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari, eta guk bihotz barruan dugun borondate honari, ez gure hutsegit eta pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, eman, gure herriari pakea, munduari pakea, eta Elizari batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, Amen. jaunaren pakea beti zuekin, Eta zure espirituarekin. eman diezaiogun pakea elkarri. Ona hemen, Jesus jauna. Bere presentzia,
ontara lotua dago, berak ala nahita. Zorionekoak, onen maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baina ez hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorputza. Amen. Gure
Egin dezagun otoitz. Jauna, zaindu zeure Eliza, maitasun handiz. Pasko sakramentu ez bizi berriturik, pizturaren argira iritsi dadin. Jesukristo gure jaunaren bitartez, Amen. amaitzean, aste santu osoa, Pasko igandea gaur, benetan eskerrak eman nahi nituzke. Azkoitiko aste santuak eta Paskoak eta baditu bere lanak eta ez txikiak, benetan. Horregatik, eskertzen jakin behar dugu, eta nik eskertu nahi ditut lan guzti horiek, eta persona guzti horiek. Asko, lan egin bai dute, bihotzez, eusten hain zaila bihurtu dena, eusten. Hemen ospakizunetan ere parte hartuz, eta kaletan bizi izan deguna, eta nola ez, koruari bere laguntza, gure ospakizunak ere, korurik gabe, beste modu batekoak izango lirateke eta eskertzekoa, dana da eskertzekoa, benetan, bihotzez. Eta orain bedeinkapena hartu aurretik abestu dezagun, zerulurren erregina. Zerulurren erregina, aleluia, aleluia, piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. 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 Zerulurren erregina. Aleluia. Aleluia. Piztu zaigu Jesus jauna, aleluia. Jauna zuekin, Eta zure espirituarekin, bedeinka zaitzatela jangoikoa alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean, aleluia, aleluia. Eskerra jainkoari, aleluia, aleluia. Pasko egun ederra igaro.